Bai, ama, venga, ba. Normal, venga, tranqui, a ver. Listo, ba, Ya. Ditugula eta bakoitzak 15 minutu ditugula. Badakigu ordu betian dantzak ezin diala ikasi, gero gelditzuko da YouTubeen saio hau grabauta eta aukeri edukiko duzue dantza honek ensaiatzen jarraitzeko. Ados? Venga. Bueno, bakoitzak bina dantzaingo ditu eta bat azaltzen dagoen bitartean bestia txatian egongo da. Orduan, eoze zalantza dakazuela, pauso bat errepikatzen ere zuela, lasai asko txatian idatzi, eta guk baingo du berriz. Dantzen urrenkeria honak hau izango da. Lehenengo 7 jauzi ingo da, gero harina, ondoren herri dantzia, eta bukatzeko fandangua. Baina, azteko beroketa txiki batekin asko da, beraz, Amaia nahi dezunean. Ados. Bueno, musikia jarrikoret, beroketia ez deta azalduko. Bueno, bakoitzak aldabena, pizkat helburuara hankak mugitzen da. Venga, ánimo. Ja, gorputza oso ikusten, musikia jarrikoret. Bueno, berotu bazuen, hori nahi noakin, zazpi jauzikin lako izueten. Venga, animo da noen. Bueno, Amaiak esan den bezala, orain 7 jauzi ingo deu. 7 jauzi borobileko dantzia da, orduan lateralki dantza ingo deu. Esan behar da, dantza honek 4 pauso ditula. Jauzi, dobla, erdizka eta erdizka lauetan. Orduan, lehenengo pauso bakoitza sartuko dezela dan, eta gero pauso lotuko ditugu,
dantzan da bezala. Orduan, erdizkakin hasiko gea, eskumineko hankiatako genuen, eskerra, giro. Eskerrakin zapaldu, eta bat, bi. Vale, berriz ingo deu, eskumina, eskerra, giro, zapaldu, eta bat, bi. Hala, honi ingo deu, erdizka lauetan. Hala, pauso berdina, lau aldiz. Orduan, eskumin, esker, giro, zapaldu, bat, bi. Esker, eskumin, giro, zapaldu, bat, bi. Eskumin, esker, giro, zapaldu, bat, bi. Eta, esker, eskumin, giro, zapaldu, eta bat, bi. Vale, oain ingo genuen jauzixe. Orduan, ingo genuen eskumina atea, eskerrakin zapaldu, eta bat, bi. Eta gero, eskerratea, eskuminakin zapaldu, bat, bi. Oain dobla ingo genduke. Dala, pauso berdina, baina norabide aldatzen nahi. Orduan, eskerrateako genduke, eskuminakin zapaldu. Bat, bi, eta gero. Eskuminatea, eskerrakin zapaldu, bat, bi. Vale, behin ja pausoak ikasi ditugula, dantzia osatzen hasiko gea, bale? Orduan, hasiko ginen, erdizka lauetan pausoak bordan ego genuen. Lan dira, lan dira bat, bi. Lan dira, lan dira bat, bi. Lan dira, dira bat, bi. Lan dira, dira bat, bi. Vale, toan jauz ingo genuen, orduan. Lira bat, bi, lira bat, bi. Eta erdizkatik lotuko genuen. Lira bat, bi. Doain doblak. Lira bat, bi, lira bat, bi. Eta erdizka. Lira bat, bi. Eta bukaeran salto bat ego genuen. Bat, bai. Eta hau zazpialdiz errepikatuko genuen. Zari madakazu ezagentzekeo, nire oso musikak ingo genuen. Dizka lauetan. Jauzi, erdizka, doblak. Erdizka, asalto, bat,
Vale, eta lehenko antzikasitxa, baina maia bigarrenak ilatz. Bueno, hain denbora guztitzen ikasi bezala, gure aldian jamizazte. Bueno, lehen esan duen bezala, bideoak horre ongora eta poliki-poliki alko zuen ikusten jarraitu eta ikasten jarraitu. Vale, oain harina esaten zailoko, bale? A ber, harina lau pauso dakaz, eta orduan jungo nahi pausoak banan-banan azaltzen, eta gero pauso bakoitzan arteko loturak ingo ditugu. Lehenengo zuei behira, baina gero bizkarra ematen pentsatzetelako danontzat errazu izarkorala atzetik izan. Bai? Venga, ba. Kenik bere lekuan, a ber, ondo ikustu esaten. A ber, buruak la ondo? A ber. Bueno, ba, lehenengo pausuak inaziko gehi goizu, lehenengo zuei behira eta gero bizkarra eman da. Odan, eskuminak inazten geha, etxegu. Bat, hiru zapal, bi, hiru zapal, bat, bi, hiru zapal, bueltian agorete. Hor ondo, venga, bat, bi, hiru zapal, bi, hiru zapal, bat, bi, hiru zapal, bat, saltotuak emateko guztiak. Bat, bi, hiru zapal, bat, hiru zapal, bat, hiru zapal, bat, hiru zapal, bat, hiru zapal. Bai? Kantauko izue? Bat, bi, eta hiru. Laran, lira, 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 lan, lira, lan, lira, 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 lan. Lan, lira, lan, lira, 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 lan. Bai? Hori da? Ego gauzua. Oain bigarrena. Bigarrena da. Bat. Bi. Salto, salto. Bat. Bi. Salto, salto. Bat. Bi. Salto, salto. Zabaldu, zabaldu. Salto, salto, zabaldu, zabaldu, salto, salto. Tío, volvemos a andar. Zabaldu, zapaldu, salto, salto, zabaldu, zapaldu, salto, salto, zabaldu, zapaldu. Laran, liraran, laran, liraran, laran, liraran, lira, lira, liraran, laran, liraran. Laran, lirala, laran, lirala, lira, lira, lirala. Bai? Oain saiatuko beha, lehenengua eta bigarrena segidan etxen. Hasieria emango izu eta hasiera posible bat, aminaiak hasiera bat dugu bidekin zen gero. Laran, lira, laran, lira, lira, lira. Eskubinek zugu. Laran, lira, lan, lira, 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 lan, lira, lan, lira, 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 lan. Laran, lira, lan, lira, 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 lan, lira, lan, lira, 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 lan. Bigarrena. Laran, lira, lan, laran, lira, lan, laran, lira, lan, lira, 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 lan. Laran, lira, lan. Laran, lira, la, laran, lira, la, lira, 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 la. Bai? Oain? Hirugarrena.
lehenengoa bezala, bizitatuan, baina bueltiak dut ditu. Orduan, lehenengoa pausoa bezala. Laran, lari, la, zapoatzen duen handian aldeain, bueltia, eta berdinakin bukatu. Laran, lari, la, laran, lari, la, bat, bi, hiru, lau, buelta, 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 bat, bi. Musikiakin egin hau, Duaren pausua bakarrik. Laran, lari, la, laran, lari, la, bat, laran, lari, la, laran, lari, la, bat, laran, lari, la, laran, lari, la, bat, laran, lari, la, laran, la, bat, de moduz. Vale, azkena, arrezitzerako, aziratik bukaren gero, kantiak baina bueltak eman gabe. Bai, gordura gabe behar. Orduan. Bueno, lehenko dituzet azkena esplikau momentu baten, dala. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Hiru. Bai? Bukatuko errez. Horreno kantau korek, eta bukaera, a ver, zentrapetako. Laran, lira, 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 laran, lira, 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 laran, lira, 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 la. Bai? Bueno, neria, abian dugu lau pausuak. Baina lotu inbiarria bata bestiakin. Bai? Eta zela lotzen txugu, a ber. Zuzenean, bueltia eman da esplikako ezuet. A ber, eko lehenko pausua, laran, lira, lan, lira, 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 lan, lira, la, lira, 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 la, laran, lira, la, azkena, lira, lira, la, gelitezako eskumia eskerrik zapaltzen, eta etxeu, esker, eskumina esker. Eo errazu ulertzeko, hemen korru lukenez, beti korro barruko antikatzen. Barrukoak, eta korro barruko ematen boletia. Eta bat, bi. Beraz, lotuko reulelentzia bigarrenakin. Laran, lira, lan, lira, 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 lan, lira, lan, lira, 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 lan, laran, lira, azkena, la, lira, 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 bat, bi, hiru, la, lira, lira, lana, la, lira, la, laran, lira, la, laran, la, lira, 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 la, laran, lira, la, azkena, hemen gelitzen aldrebez. Hemen gelitzezat, eskura eskumina zapaltzen. Ate beti korro barrukua. Bat, bi, hiru, laran, lari, la. Hirugarrena,
Honek behar ditugu kuenta, oko lotura berezi ditia, laugarrenekin lotura berezi da. Korro barruko ampliatua, bueno, hau da azkar baten esplikatuta, harina. Ez dakitzu bat, beste huelta bat poliki-poliki, klasenak olakorek musikia. Musiki epiniko izuet behin, hasi beharritxoa zeaten ontzat oso gaitza gau segitzia musikia, baina ikusteko beraz zer dan harina da, graban gore golan beste bat ahotsakin, eta gero musikia sartuko dut, bale? Venga, animo! A ver. Buruak enduret, ez? Igual lenguareten aragoan, ahotsakin baina zeuei behira, zuek imaginau, buruan gozela, bale, alkarrekin? Bai, animatu zate, hola? Buruan. Hola ixen goret bat, ahotsakin, bale? Buruan goz, hemen do korrua, Venga. Kaskena, gora, bai? Gaur duan geixik gora, baina eskuaz hormonetatik gori, bai? Bale? Venga. Bai, ema kantzonei. Ze marka? Ondo? Ba, musikia sartukeu? Zen igezin edixo. Bueno, a ver, dia zela entzute zuen. Musikia batzutan, a ber, Musikia asko azkar hori, nik intetena baino. A ver. A ver. Bueno, ba, hauxe harina. Eta baina Ainoak, herri dantzia hola antzeko inauteriak azalduko izu, bale? Hala anima Aino. Bueno, oain herri dantzia azalduko izuet, hau ere borobileko dantzia da, orduan lateral pingo dugu hau ere bai, bale? Dantza honek bizati daka, orduan, lehenengo zati bat azalduko dut, eta gero bestia. Zan biharra da, dantza honetan, zati bakoitza bi aldiz errepikatzen da, bale? Orduan, lehenengo zati sakin hasiko gineaken, eskumin aurrean ipiniko genduken, eta ezkerra azpitzik pasau, eta trapatan. Bai? Orduan, no gendu. Trapatan.
Bai, hobeto esplikauta. Orduan, lehenengoko zatirako momentu. Trapatan, kinu eskerrea, eta hiru buelta. Bat, bi, eta hiru. Bai, buelta honek ere, trapatanekin egoitzugu. Bai, buelta normalak egiarrenean, kinu etxen honean, barruko hankiakin, kasultan eskuinekoak ipiniko dut, eta trapatan. Bai, berrezen gabe lehenengokua. Orduan, eskuina aurrean ipini, ezkerra azpirik pasau, kinu, eta trapatan. Bat, trapatan. Bi, trapatan, hiru. Oain musikiak egingo dut, kantatzen egingo dut, eta hau, esan duten bezala lehen, zati bakoitzak bi aldez esplikatzen da, etxen da. Vale, orduan bi aldez ingo dut. Dira la la, dira dira la, dira la la, dira la la, trapatan, dira dira la, dira la, trapatan, dira la. Dira la la, dira dira la, dira la, trapatan, dira la, trapatan, dira la. Trapatan, dira la. Bale, hau lehenengoko zatixe izango ditzak. Eta oain, bigarren momentuke. Izango ditzakela, hasierako pausuan antzekoa. Orduan, hau eskuinak inazko gendu, trapatan, baina hontan, eskerrateako genduke, eskumina gainetik pasau, eta baina eskuminakin eskerra zapalduko genduke. Orduan, eskerratza dota, eskumina gainetik pasau. Bai, biagarrez. Aurrean, trapatan, eskerra, eskumina gainetik, eskerratzea eta eskuminakin zapaldu. Bale, hau indagere ingo gendu. Kinu eskumina eta bi huelta. Eta beste huelta. Bai? Oin kantatzen ingen. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Bai, oen da lehen poliki, eta gero musika ipiniko dugu eta dantzau zuen dut dan bezala. Esan biharra du, dantza honetan, bian etxen ditugun pausuak, gerritxan ere ematen dugula, eta bueltetan, eskoa goratzatzen ditugula. Orduan oain ola ingo dut, eta gero ia musika jarriko, bale? Orduan. Dira la la, dira dira la, dira la la, dira la la la, dira la la, dira dira la, dira la, dira dira la, dira la la, dira dira la, dira la la, dira la la, dira la la, dira dira la, dira la, dira dira la, la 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 la, dira la, la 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 la, dira la, la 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 la, dira la, la la la, dira la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Bai, eta orain musikiakin gara nengo benduke, bale? Y ánimo. Bueno, hasieran balsadoa, orduan hemen binaka, irunakan, edo zoin bezala. Balsa ingo benduke, bat bi paso markatuaz, bat bi hiru, bat bi hiru. Buelta ematen ere badezue. Vale, eta baina aurrea.
Vale, eta hoxe izango litzake herridantzia, eta hori amaiakin azkena. Venga, ánimo! Bueno, ere guztiat, Geixek antzo guztiat eta. Bueno, fandangoakin hasiko gea, ez da erreza fandangoa ordula ordenian etxian, baina, bueno, lengua bezala, nian bezala, lau pauso, banan salduko dugu, eta gero loturak. Bai, usteet musikiakin arazo batzuk dakoela eta igual mozutzen dela, orduan gehien amintza saiatuko nahi ahozetzen, hauspuak lagatzen ditzen artian. Eta, bueno, gaia zela joten da, bale? Venga, a ver, ia burrik ez dut, a ver. Orondo? Bueno, gero, balien bezala, zogor behire goletea ziria, eta gero bizkarra gana golet, bale? Zegoetan arrazo izateko. Bueno, fandangoan ere, esango nuke, fandango lehenko guztua dainen nekua, zekuari ala, ez da? Baina, zer esango nuke, indarra momentu desberdinetan ematezako, bai? Hemen, txeu, bat, bi, lau, bat, bi, lau, bat, bi, lau. Lehenko hankaltzatzen gau, bai? Etorri behar da, eskerreko hankian saltua duen, bai? Eta, bat, bai? Bat, ez da bakarrik hankia altzau, bai? Hankia altzatzeu, baina eskerreko hankian saltuak dinatea, hau da bitxeu. Bat, bi, lau, bat, bi, lau, bat, bi, lau, bat, bi, lau. Bai? Bat, bi, lau, bat, bi, lau. Angelaren kantatzen bet, lara, la, la, lara, la, la, lara, la, bai, bizkarra dugu izuet, iragartzen nahi pantailan. Engo genuke. Lara, la, lara, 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 bai? Berriz egingo, bale? Hau importantia da, bat. Bat. Bai, betzen dugu. Hau bakarrik ez, honekin bateak. Bat, bi, lau, bat, bi, lau, bat, bi, lau, bat, bi, lau. Bai? Bai. Bigarrena. Bigarrenakin gutxi gora bera berdin pasatzaku. Da, horieneko bigarren pausua, baina izan duen bezala, indarra, bezala dutitza, eta esango nukere arañarina nurraiteko atxeulatzen, eta fandangoan gorutz altzaren behar. Arañariniko bigarrena bali bada,
bai? Fandango goro da. Politixen goro, bale, bigarren pauso hau? A ver, oinarrisa, berriro, bari, salto, bale? Baina, musikietan ezberdina, ez dugu berdin ejecutatzen esan dugu. Ordan, salto. Lan, lara, lan, bai? Vale, saiatuko gea, lehenengoa eta bigarren alkarren jarraixan. Venga. Bueno, beste ondutxo bat. Fandangoak ere hasiera posible desberdina bat, bai? Aukera bat da, etxean. No se vuelve bien duzu. Bat, bi, hiru eta huelpa. Dala? Lehen azaldu dizueten etxeko lotura hori, digo genuke hasieran. Beste aukera bada, pinu batekin hasia. Pinu, eta ezin gobinake. Orduan, egizan, euskal dantzak, herri aldagotzen diala askotan, eta orduan, azteko modu determinatu zen bezala, desberdina diala herri. Orduan, gu bat bita idukin hasiko geho bai, gero loturak ere hola ingo ditugulako, baina bukeran musikia jartzen dut, adibidez pinuekin hasi beharko gehan. Bai, abizauko izuet. Vale. Orduan, hasi ditu emango izuet. A ver, zentrauta. Bai? Vale, egeo. Hasieratik, eta biak zaren bat eta vuelta aprobetxago goreu, baina ninen ere ja lotura egitutxugu, eta loturia sartzeko lehenengoa eta bigarrena lotzeko moteldu egerrenua eta polizia estiko guztiete vuelta. Orduan egeu. Bueno, hasierik ez polizia estikau. Tiratzen geha, bai, eskuminaldeak tiratzen geha, eta lehen esan bezala beti konozko garrotan piarte hartzeu, eta etxeu, esker, eskumini esker, bai? Bat, bi, esker, eta esker. Eta gero azten geha, eskerren izan zen. Bai? Venga. Bai, zela dituzate?
ezkerra eskuinak beti koro barruko antiatea, bai? Eta desberdinen aran pausua, harina eta gonengo dikutriko muzeran, hirugarrena. Bestia egin dugu, bat biru da lau, eta bueltak, eta egin bueltak denbora guztiak. Bale, lotura bat egin, Bale, hortan. Nazio dut, da zegoen hirugarren dut. La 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 Bai, ez lehen ezkerra eskumin kabaltan, eskumin ezker eskumin, Korro barruko onkia, Horagoz. Hirugarren pausua. Ino, bat, ino, vuelta, bat, ino, vuelta, zabaldu, taquiño, la vuelta, zabaldu, taquiño, vuelta, zabaldu, taquiño, vuelta, zabaldu, taquiño, vuelta. ¡Ay! Bai, ez da komplikaba, baina igual, bai, musikiak lotzea hartzen posta batzen da, bale? Eta gero azkena, marinen minen bezala berrezena. Bat, bi, eta bat eta hiru. Bale, jaioko gea, dan bezala ziratik bukaera etxen. Ia, poliki jazela erdetzen doan. Ia niri ahotsak laguntze egiten ziratik bukaera. Nega. Zer moduz? Ur pixkatera bi, bale? Zela, aburo ez? Ez dakit zeu zer azpimarrau, ez dakit txele musikiakin zaila naiz eta igual retarduakin, buelta bat egin geu azpaneu. A ber, zela gehatzen dan. A ber, jarrien geu. A ber, Nita teknologixak.
dakize modu zentzun da, baina, bueno, azalpena, hori xera bizkat, fandangoana. Egiz esan badakauz, 10 minutu, eta aukeri okiko genduke zeo zer repasatzeko ere. Igual haino, erdizka lauetan nago ikutukat. Errepikauko ero eta erdizka lauetan igual? Bai, ados. Bai, abar bendiak erdizka eta erdizka lauetan, abar argi gelitzeian. Ados. Animo haino. Herria. Pixka polikixo egina, orduan. Erdizka nogen dute, eskuminakin hasiko duenean, eskerrean, girauko gendun, eta eskuminakin pausoat eman, deskarrakin zapatu. Eta gero, bat, bi. Bai, berez. Eskuminakin, eskerra, girau, eskerrakin zapaldu, bat, bi. Horra ino igual, importantiara esatia, eskumin eskerra etxen danean, eskerreko angian ganian etxen dala giro hori. Jendia bizka despistau etxen da giro hortan. Orduan, berzingo da, eskumina, eskerra eta giro hori etxen dago eskerreko angian gainean. Eta eskerrekin behakin zapaltzen du. Bai, giro etxen dago bigarren hanka gainean, orduan, ezko bineak eskumin, eskerreko hanka gainean giro emango gendu, eta zapaldu gogetun eskumineko hankia. Bai? Ia, orduan, eskumin, eskerrakin giro, eskumineko hankia zapaldu, eta bat, bi. Bai? Hori zango litzake erdizka, eta erdizka lauetan, berdina. Baina, lau bat ez orduan, poliki gogen duke, bai? Eskumin, eskerrakin giro, eskumina zapaldu, eta bat, bi. Esker, eskumin, eta bantzela, eskuminetua zen, eskuminakin giro, eskerra zapaldu, eta bat, bi. Eskumin, eskerrakin giro, eskumina zapaldu, bat, bi. Esker, eskumin, eskuminakin giro, eskerra zapaldu, eta bat, bi. Bai, horan kantatzen dugu poliki. Lan lira, bat, bi. Lan lira, bat, bi. Lan lira, bat, bi. Lan lira, bat, bi. Bai, txora bera. Eta maia zuzen ixo dola. Ez dakit, aber jendeak nahi bareu txatetik idatzi zioz eta zehozen nahi bareu errepikatzi dago. Aber, gente, idatzi zuek, aber zen nahi zu errepikatzia. Hala, etxoko elboz ez teia. Emango izugu segundu batzuk, eta bestela, nik ere nahi bara, harina jaldi beste buelta bat eman, o horrek ablako handio minutu batzuk. Ez que musikia zela ez da oso ondo entzutzen ere, gu kantatzen deunien itxura sobete entzutzen da, orduan. Zeo zei dazteue? Principios ez. Baldo bat emator. Bueno, nik bestela beste buelta bat emango jote. Harina ibara, harina fandangoai beste buelta bat hasita bukau. Eta horrekin dakore? Bai, ados. Bueno, ekipo, harina eta fandangoa, hasita buka. Venga. Kantatzen. A ver. Hola. Guagurik ez. Venga. Vale. Zein gore, descarga la sobrevida. Aino? Ez da entzu moztu inda. Bizkarka la sobrevida ingoreten. Bizkarka igual. Vale. Topa ustekosteko. Vale, ados. Bueno, harina fandango. Bat, bi, kairu.
Lang lira lang lira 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 lang lira lang lira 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 lang. Larang lira lang lira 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 lira. Bati hiru lira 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 la. Larang lira salto salto larang lira la. Larang la lira salto salto larang la lira la. Larang lira lang larang lira la. Bati kairu lira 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 la. Larang la lira la. Vuelta eta bati larang la lira la. Vuelta eta bat bilaran garidala. Vuelta eta bat bilaran garidala. Vuelta eta bat bilaran garidala. Lidalara, langaridala, langaridala, langaridala. Langaridala, dalara, langaridala, langaridala, langaridala. Bai? Bai, fandangoa. Ay, ama, deporte que soy bien. Venga. La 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 Dabadiru la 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 Badita berriz la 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 Langara, la la langara, la langara, la la langara, la la langara, langara la la la. Kinu, langara, la la langara, langara, la la langara, la langara, la la langara, la la langara la la. La la langara, la la langara, la la langara. Bueno, onarte, gaurkoa. Espero pixkat izerdi pixka bota izana, pixkat konfinamenduakin astu izana, eta, zaino, animo denoi, zaindu, hain osatzu entzutzen. Oain? Bai. Espero deula zeuzi ikasi izana ontatik, eta baliogarri izatia, eta ondo pasatzia. Bai, bueno, azkenean lehen esan duen bezala, ordu betean gauza gutxien leike, bideo hau hortxe gelditzen zatzu eta egunero pizkan nahi bezuein, hortxe ongo behagu petardadia ematen bideo hortan. Osea que, bueno, ondo segi, eta animo, eta laster arte, hala. Horren arte.